Kaixo, Igor Anton naiz, txirrindulari ohia, eta, bueno, Bilbon egindako tailerretan parte hartu dut, kasu honetan balorazio bat egingo dut San Pedro Apostol ikastetxean egindakoa. Eta, bueno, esan behar dut, bai neskamutilak parte hartu zutela, guztiak, batzuk kosta egiten zitzaion, publikoki, haiek hitz egitea, publikoki, edo bueno, segun laburpen bat egin zuten, adibidez nire bizitzaz, eta batzuk hobeto, beste batzuk esain hobeto, baina portaera batez ere, importantena, portaera aldetik oso, ondo portatu ziren, eta gogoekin, ilusioarekin ikusten zitzaien, gauza berezia egiteko ez beti liburuekin, baina honekin euskera sustatzea lortu genuen, eta, esperientzia polita ere, eta bai irakasleak ere hor egon ziren laguntzen, ni, egon nintzen beste laguntzaile batekin, ere, Eus Sport laguntzaile bat, eta, esperientzia ona ume neskamutilentzat eta umeentzat, eta azkenean horrelako tailerrekin pizkanaka euskera normalizazio batean egiteko, eta kirola eta euskera batera aurrera botatzeko. Eskerrik asko San Pedro Apostol ikastetxea, eta jarraituko dugu tailer hauekin. Gero arte!